Japoniako zinema independente berria 2000-2015 izango da aurten Donostiako zinemaldiko atzera begirako tematikoa. Estudio handiek sortutako filme zarago, zinema independentearen fenomenoa iturri garrantzitsua izan da Japonian sormen zinematografikorako eta industriatik kanpo ekoitzitako hainbat lan eman ditu. Kategoria horretan biltzen dira, zuzendari gazten lehen lanak ez ezik, hainbat zinemagile ospetsuren filmak. Zuzendariok adierazpen askatasuna handiagoa aurkitzen baitute sarri, zinema komertzialaren esparrutik kanpo. Ziklo honetan, aukera izango da azkeneko 15 urteetako Japoniako ekoizpen independenteak aztertzeko, eta zinemagile aipagarrienetako batzuen lanen bitartez, hango zinematografiaren bizitasuna eta energia ezagutzeko. Atzera begirakoan bildutako filmen artean, Japoniako zinema garaikideko zuzendari ospetsuen lanak daude. Zinemagileen artean nabarmendu daitezke Nobuhiro Suwa, Shinya Tsukamoto, Kiyoshi Kurosawa, Ryuichi Hiroki, Masahiro Kobayashi, Naomi Kawase eta Shion Sono. Gainera, 2000 urtetik aurrera debute egin zuten talentu berrien lanak ere erakutsiko dituzte. Atzera begirakoa osatzeko, Shozo Ichiyamak koordinatutako liburu bat argitaratu dute.